Lurralde koexioak bat kakotxe 2 milioiren truke esleitu du Izurdiagan A12 errepidean sartzeko errail berria. Tafallako Zuhiltzaileen parkearen eraikuntza 2026ko hasieran amaituko da. Emakumeak eta kultura artekotasuna erakusketa jarri dute ikusgai Iruñan emakumeen etxean, emakume migratzaileen ikuspuntua azalera ateratzeko. Gaur hasiko dira Irurita eta Urdazubiko bestak igandera bitarte ekitaldi ezberdin izanen dira bertan. Larun batean ospatuko da behintzat Labaienen Malerreka eguna. Lurralde koexiorako departamentuak herrilean eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez Izurdiagan A12 errepidera sartzeko errail berrienen eraikuntza esleitu du. Horrela jasotzen da Nafarroko gobernuaren kontratazio atarian. Eskabaziones Fermin Osesi esleitutako bat kakotx 2 milioi euroko zenbatekoa, beza barne, eta 4 hilabeteko exekuziopea berresten duena. Lizitazio pleguetan agertzen zen bezala. AP12 sartzeko adar berriak 815 metroko luzera izango du guztira. Hasierako 371 metroak galtzada bakarrekoak izango dira, eta gainerako autobidearen azelerazio erreari dagokio amaierako ziria barne. Esku hartzionekin Izurdiaga, Errotz, Urritzola eta Irurzungo herritarrei irtera zuzen emango zaie eta gaur egun udalerriko zeharbide nagusitik zirkulatzen ari den trafiko arindu ahal izango da. Gainera, denbora eta distantzia murriztuko ditu sarrera hori Iruñeko noranzkoan egiteko. Amparo López Barne Funtzio Publiko eta Justizia Kontseilariak Tafallako Zuhiltzaileen parke berria eraikitzeko lanak bisitatu ditu. Azpiegitura horretan 5,19 milioi euro inbertitu dira eta datorren urte hasieran amaituta egotea espero da. Obrak pasaden udan hasi ziren eta 18 hilabeteko epea dute egiteko. Aurreikusitako epeen arabera egin dute aintzinera eta ja amaituta daude eraikin nagusiaren, kotxetegiaren eta biltegien egitura eta itxiturak. Urrengo lanetan kanpoko kanalizazioak eta urbanizazio egingo dira, estaldurekin, arotzeriarekin, akabarekin eta kanpoko zoladurarekin jarraitzeko. Obretara egindako bizitan, kontseilariak Salvador Diez Barne zuzendari nagusiarekin eta Iñaki Elias Zuhiltzaileen zerbitzuko zuzendariarekin batera, Nafarroko gobernuak pertsonen babesarekin duen etengabeko konpromisoa azpimarratu du. Segurtasunaren eta larrialdien aldeko apustu irmo eginez. Instalazioek parkeko eraikinaz eta praktiketarako guneaz gain, 10 badiako kotxetegia, maniobradorrea eta helikopteroak lurreratzeko azalera izango dituzte. Arkitekturari dagokionez hainbat eremutan bananduta egongo da, alde batetik eremu publikoa, pribatu eta entrenamendukoetan, eta bertzetik deskontaminazio zirkuitu baten bidez eremu zikinaren eta garbiaren artean. Diseinuak jasangarritasun eta efizientzia energetikoko irizpidei erantzuten die, panel fotovoltaikoan instalazio izango baitu parkeko energia eskaera ja guztiei erantzuteko. Emakumeak eta kultura artekotasuna erakusketa jarri dute ikusgai emakumeen etxean Iruñan, emakume migratzaileen ikuspuntua azalera ateratzeko. Kultura artekotasuna emakume migratzaileen begiradaren bidez islatzen da erakusketa honetan, haien ikuspuntua iragana eta orainaldia eta etorkizuneko nahiak uztartuta. Hori da hain zuzen ere emakumeak eta kultura artekotasuna erakusketaren mamia. Aipatu bezala emakumeen etxean jarriko dute Iruñeko udalak antolatutako kultura aniztasunaren 2. astearen barruan. Erakusketa hau ekainaren 20 arte bisitatzen ahalko da. Erakusketak 17 artelan ditu guztira eta gurutze gorriak antolatutako lantegi artistikoaren emaitza da. Izen bera du lantegiak, hau da, emakumeak eta kultura artekotasuna. Lantegian 17 emakumeek parte hartu dute eta beren jatorrizko herrialdetatik etorri da eta Iruñan eta Goitzen bizitzen astearekin lotutako sentimendu eta itxaropenak irudikatuko dituzte collage teknikaz baliatuta. Artelan bakoitzean emakumezkoen irudi batek gorpuzten du kultura artekotasunak artista bakoitzari iradokitzen diona.
Laura Jordan Arila izan da Gurutze Gorriaren egitasmoaren koordinatzailea eta lantegi egitea posible izan da Iruñeko udaleko berdintasun ekintza komunitarioko auzo herritarren partaidetza eta euskerako alorrari esker. Bai erakusketa eta bai lantegi artistikoa abegitsuak proiektuaren parte dira. Gurutze Gorriak antolatzen du proiektu hori eta Nafarroko Gobernuko Migrazio Politiketako departamentoren diru laguntza jaso du. Proiektuak emakume sareak sortzea du helburu kultura arteko bizikidetza hobetzeko asmoz. Proiektua aurten jarri dute abian eta 2026 arte iraunen du gutxienez. Gaur hasiko dira herriko bestak Urdazubin eta Iruritan. Horrela Urdazubin, maiatzako 28 arratsaldeko 8 botako da txupinazoa eta eskil-jotza egingo da plazan aperitifarekin. Gaueko 9 herria afari eskainiko da Montxo erretegian herriko musikariek alaiturik. Hortzeguna maiatzako 29 goizeko 9 izanen da meza nagusia. Ondoren 12 eskil-jotzea eta aperitifa txistulariekin eta euskal dantzarirekin. Arratsaldeko 4 aurrentzako jokoak, 6 berso poteoa, Maian Etxoperena eta Miren Artetxe bersolarirekin. Gaueko 9 paella jatea herriko plazan eta ondotik olakorekin dantzaldia. Hortzirarian maiatzako 30 goizeko 11 aterritan aurrendako konfis erronka, ordubitan Ugarana emakume elkarteko bazkaria eta gazte bazkaria. Arratsaldeko 6 txokolate jatea frontoian eta herriko gazten herrikirol erakustaldia. 8 pintxoak plazan denentzako, ondotik kontzertuak, herritarrak, artzabale, txaranga eta DJ Ganis. Maiatzako 31 larun batean, eguerdiko ordubiterritan, zikiro jatea igandea txaranga kalaiturik, gero kalejira herriko karriketan barna. Arratsaldeko 4 aurrentzako jokoak, 9 indar berritzeko zingar jatea eta giro onari kontzeko destino sonora mariachi taldearekin dantzaldia. Gaueko 11 aterritan kontzertua gabezien taldearekin herriko plazan, ondotik DJ Kapitan General. Igandean ekainak batean arratsaldeko 4 herriko gaztetxoen pilota erakustaldia. 5 ados pilota taldeko profesionalen berso pilota partida. Partidaren ondotik plazan nahi adina pintxo eta edateko izanen da. Iruritan ere gaur abiatuko dira herriko Salvatore bestak. Asteazkena eguerdiko 12 txupinazo eta herriari buelta gabaztango gaitarirekin eta erraldoiekin. Arratsaldeko 4 aurren pilota finalerdiak eta finala, ondotik aurren merienda. Arratsaldeko 5 gazten arteko herrikirol desafioa, ondotik gazten pilota finala. 6 8 dantzaldia plazan Beñat eta Fernandorekin. 8 eskil-jotzea eta 9 bazkantzopak, ondotik dantzaldia plazan Beñat eta Fernandorekin. Hortzeguna maiatzako 29 goizeko 9 dianak, 11 meza nagusia, 12 Iruritako dantzarien emanaldia, ondotik luntxa, 6 laurden goitan aurren pilota finaleko sari banaketa frontoian. Arratsaldeko 6 berso pilota. 7 9 Joselu Anaiak plazan, 9 10 mutil dantzak, 12 goizeko 3 Joselu Anaiak eta ondotik bestakarpan. Hortzirala maiatzako 30 goizeko 9 Dianak baserrietan eta Iruritako txistulariak herriti barna itzulia. 11 aintzinera aurrendako puzgarria frontoian, ondotik aurren bazkaria karpan, ordubitan gazten bazkaria, jaureki arten eta jubilatuen bazkaria olarin. Arratsaldeko 3 6 aurrendako puzgarriak pilotalekuan, 6 kalejira erraldoiekin, 8 bokata gurasokartearen eskutik, 8 9 dantzaldia itzal taldearekin. Gaueko 9 mutil dantza, gaita eta larrain dantza. 10 ordu batetara sakatu elektrotxaranga, 12 3 dantzaldia itzal taldearekin plazan eta ordu 1 maruxaka karpan. Maiatzako 31 larun batean goizeko 10 Diana, ondoren kalejira erraldoiekin, zikiro jatea Luciano kalaiturik ordubitan eta ondotik herriari buelta elutxa txarangarekin. Arratsaldeko 8 bokata guraso elkartearen eskutik, 8 9 dantzalde iratzar taldearekin plazan, 9 mutil dantzak.
11 ordubitara Iratzar taldea plazan, 12-4 DJ Karpan eta 4-7 Aimar DJ Trinketean. Ondar eguneko besta, ekainak bata igandean, 12 kale jira erraldoiekin, 4 haur eta gurasoen arteko herrikirol desafioa, 5 herrikirol erakustaldia, Aizkoran, Ibai Soroa eta Eneko Saralegi, Lastoan, Jon Lapazaran eta Arri Altxatzen Estefi Etxebesta eta Imanol Royo, 7 Los Tajudos del Norte Mariatxea plazan eta besta bukatzeko Gaixoaku. Dena dago pres beintza Labaienen datorren larun batean maiatzako 31 Malerrekako jairik handiena ospatzeko, Malerrekako eguna. 2012an Zubietan egin zen lehenbiziko ediziotik, jaia urteroko hitzordu bihurtu da eskualdeko herritarrentzat. Horrela, Malerrekako mankomunitateak egitarau zabala antolatu du egun osorako. Jardunaldia goizeko 8 hasiko da, mendi martxa batekin Urrozetik Behintzara. 10 harrera ofiziala egingo zaie Behintzako plazan, herrietako ordezkariei eta udalak omenaldi egingo die helduenei. Goizeko 11 ordubitara eskulangile eta taloez gozatu ahal izango da plazan. Frontoian 11 dantzariak izango dira eta 12 herri kirolak. Jesus Etxeberria, Jacinto Etxekoenea, Mikel Indako Etxea eta Mikel Santesteban aizkolariekin eta Nerea Sorondo, Maika Ariztegi, Xanta Sousa eta Beatriz Tanko aizkolariekin. Estefi Etxebeste eta Josetxo Urrutia herri jasotzaile lanetan arituko dira. Bazkaria den aintzinetik burua handiak eta joaldunak izango dira. Arratsaldean 4 Malerrekako mus txapelketaren finala izango da. Batukadak isiltasuna utziko du, 4 eta 5 aintzinera dantzaldi izango da. Txikienek txokolatada eta 5-8 jolasak izango dituzte herriko plazan. Eguna bukatzeko 8 mus txapelketako saria banatuko dira eta afaldua aintzinetik, datorren urtean jaia hartuko duen herrira lekukoak pasatzeko ekitaldia egingo da.